Oso pentsakor geratu nintzen dokumental bat ikusita gero. Ia zuek zer dinozuian, Bueno, badakizu Nietzsche filosofue. Nietzsche. Bueno, beran buruko arazuek eta. Bera dau... Honek aita hila, berak esan zuen, ez da? Bai. Da bera dau laku baten inguruen, bueno, bere aiziek eta hartuten. Eta orduen, egunero pasatzen da harri baten aurretik. Egunero. Orduen berak itzen dau, betiko itzuleraren teoria. Eta orduen da, zuk behin da berriz biziko zeunke zure bizize, emoten zuie, barriro bizitzeko aukeri bai zure bizize izen bide, ezin da aldatu ezer. Edo? Ez? Bai edo ez? Nahi nuken hori? Eta orduen da, zelan bizitzara, baietz baino oso ondo bizitzaralako, eta ez aldatu edo nola biziko zinen, behin da berriz errepikatzeko moduen. Baietz zalantzabarik. Datu zela gure lehiakidea! Gauro biluzek dugu ez beste. Idoia Amaiur, Mikel eta Xabi, Maitan eta Julitza. Zure esku badagoelako de bai. Eta berriz ere, parranda egin. Inatorietan Tolosan esaterako, Miluzeko parranda egin. Bardine esan nik zuri. Nik barregi berriz. Belarriz eman ordu bi. Zer nola, gono berdin da. Betiko kontuak, ez da? Idoia Amaiur, gure eskure jarri behar dugu, behin da berriz errepikatu arren ona izateko, ez da? Esate baterako zuek Miluzen? Bai. Seigarren ez hemen, pentsa? Idoiak izango du teoriaren bat, seguru? Betiko itzuleren teoriari buruz. Filosofia olimpia da. Claro. Azteko eta bain, Nietzsche? Bueno, badena hartin ez horren gaizki. Bale, ondo. Dagoen kuadrilen hartin. Salbatzen den apurretako, ez da? Bai. Hor, Idoia, zeure bizitza barriro biziko zenuken ezer aldatu barik? Behin da berriz? Enu nahiko, nik neria inta, jazta. Bai, behin. Behin da, bale. Bale, Amaiur zuk? Bai, momentuz. Bai, momentuz aurrera, eta gero barriro, Ezkaudek Bai. Eta berriz ere jaiota, beran? Bai, jode, duai gabe. Ego gu begitz jota beste lekuren bat, edo? Beran. Eta Miluz ere etorri, da berriz errepikatu orain arte egindako, ezin da zer zuzendu? Egingo zenuket hori? Baita ere. Hori bai. Dena perfecto zen. Damurik ez daukazu ez duek. Ondo. Hala behar du. Ibilbidea mundiala dalako, 6. saioan, 1750 momentuz, Idoia Amaiur eta ja orezko leku hartuta veteranoak, zeuek. Ja, bertze. Idoia, ez erantzukizun? Erantzunkizunak, amit. Bertze sensazio bat. Bai. Amilegia ere gertuago. Bai. Ongietorri batzorteko kide zarete, Amaiur. Ze soinu banda jarriko genioke, ongietorri batzordeari? Barkatu, ulertu dute ongietorri eta ez. Ongietorri batzordeko kideak zarete zuek, zuen ardura da beste... Beste lanari ongietorri emotea. Bai, eman diegu. Bai, ondo? Eta esplikatuz. Orain galdetuko diegu beste. Galdetu. Bueno, Idoia Amaiur, zer bururekin gatoz, Idoia? Pues finala. Ondo? Eta beti ere zauka burutan. Oso ondo. Beti ere. Ba, Idoia Amaiur, oso poseiku. Gure bai. Beste gau batez egotie, eta ongietorri. Gerasko. Mikel eta Xabi, Gabon! Gabon. Azteko eta behin, zer moduzko harrera egin dizuete, Idoiak eta Amaiurrek? Osona. Ondo? Bai. Iragokizunik edo urrengorako nahi genuke aurrezkutxo bat, ez? Ez, akaso zuei ere, noiz bai tokatuko zaizue ongietorri, zera, nola, batzordeko kide izatea, bigarrenez gurean, final bat jokatuta dagoeneko, 350 euro pilatu ditugu antza, afaritxo bat egiteko, Xabi? Bai. Zan dugu, ja. Bilatzen jatetxea, Ez da beraz, xabate epe luzerako inbertsioak eta daukaguna... Aguantatzen badugu, baina behintzaiak Casa Julian pentsatu dugu. Bai. Lonekin takata. Gertu ibiliko naizenez, nahiko bazen dute, 3. patentxo bat ere jarri. Esaten bai guzu galderak bota irabazteko, igual. Honekin uste dut, 3 jangen ezakela hor. Benetan, Justu. Ardo gutxi edan da, eta hori, baina... Kuadrilla ere aipatu zen duten dena den. Bai. Zemazarete, kuadrillan? Asko. Asko zemata? Asko. 30 inguru. Denak balin badea, 30 inguru. Antxokoak denak? Bai. Ados, eta belaunaldi berekoak? Bai, urterz berdinak, bi, hola. Nazten da horreka denetik, 30 lagun kuadrilla. 30, Izenik badu kuadrilla, Izen asko. Bat, horrela ofiziala, esan daitekena, telebistan eta... Elkarri begira, nola, Esan daiteke, ez, bai. Vale, bueno. Logos por la pesca. Saioa bukautakoan esan, aurrengo saioan, hemen lapinaten noski aipatuko dugu. Asmoa izango da, aurrera egitea, ez da? Bai, noski. Diru gehiago pilatu, beste asmo batzuk. Kurrikuluma, errepasatzen jarraituko dugu dena den. Mikel, aipatu zenuen ikasketak, eredu duala, eta? Bai, da, bukatzen, ja azken urtia. Momentu zen nahiago, ikasle edo langile bizitza? Bain moldatzen langile bizitzara, mindet lan alena gotik, baina... Zertan?
supermerkatu batean, 2 urte, eta gustora nintzen, Ez zinen hariko goizean goiz joan eta traste guztiak jarri eta lan hortan? Ez. Oso goiziarra da lan hori, Guazen meritua jende horret. Kutxan gehiago, igual. Bale, Kutxa zain, beraz? Hoi da. Zer ditzu duzu, automatismoaz eta? Horrein ari dira jartzen, ez da, norberak bere... Ez, ondo moldatu nintzen. Bai. Xabik egiten du lan, nola bait? Hortan? Hortan, bai. Lan hoendikan ez baino, bai. Bale, nahi zenuke. Hoi da. Ingeniari? Ingenieritza, industria, elektronika industriala eta automatika industriala. Lau urte eta oraindik ere lan ezaten nola bait? Tale baino gehiago, bai. Segi, hortan mikote, fina arizarete, eutxi, eta animo, zorte hon. Eterri barri, Maitan eta Julitza zen moduz. Eso, ondo. Gogotxu. Gogotxu guztiago Maitan hori behar du. Maitan, nondi zatoz? Nik Fikatik, Mungialdeko herri batetik. Eta Julitza? Ni Lemoatik, arratia. Lemoatik, eta nondik ezagutza zari zuek? Kampamendu batetik. Bai, ondela 3 edo 4 urte. Udalekutan? Bai. Zuek ume edo begirale zineten? Ez, ume, ondino ume. 15 urtekoak. Bai. Baina eskautak? Bai. Zer da hori? Ez berdina da? Bai, oza, ezi aldireko talde bat da, ez, baina nolabait, Elizara lotuta dau. Bai, eta irterak eta horrela egiten dira. Bizor. Oin monitore izeteko asma daukagu, hori. Ados. Bai. Ondo, Maitan ez da ikasten zu? Nik ingenieritza matematikoa. Eta zer modurtua? Matematika, kapuru bat, ez dakit zelan azaldu. Ez ez izu gustatzen? Bai. Bale, bestela diotaz aukera egin dugun. Bai. Baina komplexua da. Bai, komplexo, bastante. Baina, apurka. Pixkanak garizarete. Bai. Nok esan da, zatozte miluzera, bat ematen atxitxek esan dagoelako, duen miluzera. Bai, aititek ikusten zuen miluze eta, Ze ondo. Bai, eta beragatik amen gabe. Ona, ikusten dut etxetik, orain ikusi nahi ditut. Bai. Hilo bat, abere lagunak eta hor. Bai. Aititen izena? Javi. Javi. Ai, ze ondo, holako ikusliekaz gu gustora. Julitza ze ikasten zu? Ni Euskal Filologia eta Hizkuntza Modernoak. Eta zer moduz duen? Momentuz ondo, baina, a ber. Ondo. Ze asmonekin zatozte? Zein da helburua? Lehenengo ondo pasatea. Bai. Eta gero, ja, finalera aldutea, Eta dirutxue lortzi, alba da. Zer egin diruarekin? Zer egin diruarekin? Lehenengo aurreztea. Aurreztu, eta gero igual, bidaien bat edo. Aurreztu dezakezu dena, gainera, aurrezteak mugarik ez dauka. Bai. Bai, abeto aurreztea. Baina eroso zaudeten neskak eta leku hartuta eta danok gustora gauzen, ongitorri. Eskerrik asko. Nire aholkua dena den, hau irabazita dena ere ez aurreztu. Ze badago, asko dago. Miguel Uzen erne jokoan, 53.600 euro. Zer da hau? Haze festa giroa. Tamborrak eta ondo berotuta? Bai? Bai. Suabe jo, Azpeitiarra publikoan, ongi etorri berriz, txalo bero batzuei. Iraurgi ikastetxetik, oso ondo. Eta hau esan da, leku ederra da Azpeitien. Bo. Bai. Bereziki jendeagatik eta... Ados, populismoak ez du fruiturik eman. Biot gogorra, gazte hauek, ilazki. Maitana Julitza, zertan hasi nahi duzue? Potokumeak tribuaren berbak, ikusi-makusi? Bertxotan zuek? Bai. Idoia eta Amaiur, zertan jarriko ditugu? Ikusi. Ondo, tribuaren berbak, Mikel eta Xabintzat. Robotika Xabik aipatu du. Zuek, robot kontuak eta, menperatzen dituzue? Bueno. Animo? Ez. Robota gaude, hemen, ikusgai. Erne, taulan. R2-D2. Zera. C-3PO, Terminator, Robocop, Doraemon, Wall-E. Robot garbigailua eta sukaldeko robota. Demora. C-3PO. Bi. R2-D2. Bat. Robocop. Zazpi. Sukaldeko robota. 8. Doraemon. 4. Robot garbigailua. Zazpi. Wall-E. 3. Terminator. 4. C-3PO. Bi. R2-D2. Bat. Robocop. 3. Sukaldeko robota. 8. Doraemon. 5. Robot garbigailua. 7. Wall-E. 6. Terminator. 3. C-3PO. Bi. R2-D2. Bat. Eta Robocop. 4. Oso ondo! Eta ez.
R2D2. Zergatik dagoan gogoan, gazteleraz gero Arturito egiten zioten. R2D2 da ingelesez, eta Hego Ameriketan eta Arturito, robota. Bale, orduan parkatut ezaz. Bai, ados. Bale, danak, 1 puntu! Bikoteak puntuak R2D2, baita ere izan daiteke, ondo. Jakintzua zara, eta horraitzi maite zaitzut. Ondo. Mikel eta Xabi, Beste gukizok ere, jakintza proba. Zuen disko kutxunen artean seguru maiz eta isiar badagoela. Bai. Esan zuen Xabik naperotasun oso. Maiz eta isiarren abestietatik, ateratako hitzekin dator taula, Mikel Zebasita, Denpora. Argizpia. Printza. Balio gutxikoa. Zekena. Argizpia. Printza. Balio gutxikoa. Xabi? Austuria. Argizpia. Printza. Balio gutxikoa. Ziztrina. Janari bikainen oso zalea. Ala jaina. Argizpia. Printza. Balio gutxikoa. Ziztrina. Janari bikainen oso zalea. Austuria. Xurra. Zekena. Usaindu. Usnatu. Eskutatu. Ostendu. Behintzat, gutxienez. Bederen. Arridura direzteko Ala izan. jaina. Aupa! Duetan. Ama irakaslea, mi luzea bila, etxetik ari zen, bedere esan, Baita esan ere, 1 puntu bikote. Ondo! Bikain. Ondo, Maitane Julitza, txirritatxo. Eta bere hausnarketak urtarrilaren amaiera ere gertu baitago, horri izaten dira. Bai, filosofo handia da txirritatxo. Bai, Nietzsche, txirritatxo. Bere eskolakoan horbera ez da. Hau etxekitzak eta oinak, urtarri amaierari jarritako bertso, Gozen. Abenduan motz geratu, Ziren, paga estrakta, poru padata, ta prezioek urte berrian, egin dutenez, aldapa. 31 gau, Ziren, afaltzen, poru patata, hau izango da aipatzen, duten, urtarrileko etapa. Bueno, poto, bebai. Poto? Ia poto zuek, poto! Poto talau asmatu. Poto talau. Poto talau asmatu eta berroi. Kokatxoa tal. Urtarrileko aldapa. Aipatzen da ez da? Ondo gara mazue urtarrileko aldapa eta? Bai, nahi. Bai. Filosofia apur batekin ez da? Rekuperatzen. Hori da, Oporrak. Bale, imintzioak egiteko prest. Aldapa, bera, hartu lekua. Mikel Xabi, ez taldean? Hasi gara eta euren arteko konexio apur bat ere ikusten. Lehenbiziko ronda, demora. Mailua. Bueno, zer da? Zerbait hautsi. Mekanikaria. Bera, ez da mekanikaria. Jantzi arropa. Zer da? Arotza. Ondo. Eta ari da? Arotza zur mai bat egiten. Bikain. Bigarna? Lehoia. Salto egin. Ez da lehoia, Lehoia tigrea. Bai, animalia. Gepardoa. Ez? Jaguar. Hor. Ondo ari da, Dinosaurioa. Bai. Dinosaurioa. Zehazki? Tyrannosaurus Horro Rex. egiten. Tiranosauroa, ondo. Bikotea. Bikotea. Altua. Erraldoiak. Erraldoi bikotea. Bi erraldoi festetan. Erraldoi Festetan bikotea. dantza egiten. Dantza egiten. Danos, ondo! Gure erraldoiak egingo balituzte, jazki? Gu... Ba, gertu, hau ez da? Gu mozortu barikia bi Bai. erraldoi festetan dantzan. Eska buru handiare bai, ni, denetik. Ei, ze ondo, ja, Ondo. konexioa ikusten da, Ondo, Ondo. iruroina puntu! Bai. Neurri hartuta era bat. Ba, erakutsi. Bai. Mikel Xabi hartu lekua, Maitan eta Julitza bestaldean. Guazen ba, bigarren errondara. Imintziak zientzia eta, Brrr. Eta teknologia eta... Ia lagun dugun demora. Telebista. Arbela. Arbela. Arbela marraztu. Arbela? Idatzi. Zertan ari da?
Klaseak emon. Idatzi ez? Giza, borratu. Borratu hori, bai. Bigarrena? Kotxe Gidaria. Kantzatuta. Fatigadeko. Ez? Ez, botaka gurea. Zorabiatuta. Bai. Zorabiatuta. Autoan mareatu ados. Bai. Eta? Txalaparta. Dira, zehazki? Errepikatzen. Txalaparta, ez. Nortzu dira? Bat da. Gidatzailea eta txalaparta jolea. Zehazki bat da. Txalaparta. Zer da bat? Pertsona? Musikaria. Pertsona, baina? Gidatzailea. No esan zaio hori? Publikoa. Ez? Txalaparta. Txalaparta zer? Jotzen, txalaparta jotzen. Ez, zuzentzen. Bat irakastea, da ez ikastea. Ondo. Gira da, nik ikusitako batik, uste dut Xabik izan nahizuela irakastea, berak, Iratu dira Mikel eta, benetan? Bueno. Akaso hor falta izan zaigu, ez da? Zera pixka bat. Bi, oskondo dau, berroina puntu! Maitana, Julitza, zer gara, estrategia prestatzen? Bueno, a ver. Prestatu dago, hartu lekua, Idoia Maior bestaldean. Hirugarren erronda. Hiruko baten bila, animo. Demora. Telebista? Arbela. Telebista? Mandua? Bai. Denda. Pilarik gabe. Bai, oso ondo. Telebistako mandua pilarik gabe. Irristatu? Irristatu? Izotza, nor? Etxean, etxe kanpoan. Izotza ondo. Kalean? Bai. Kalean irristatu, izotzarekin. Izotzarekin, oso ondo. Breakdance. Eta zer da, breakdance? Hip-hop dantatzen. Lehiaketa? Bua, bikain, Idoia! Oso ondo! Hartu lekue! Bai. Meritua kasu honetan asmatzaileari emango diogu. Nabarmen, Idoia. Bai. Konturatzerako, tak. Danak, hirurogeina puntu, oso ondo! Meritua orain, eroglifikoen asmatzaileari, ez da? Bai. Eroglio jaunari. Ikusiko nuke eroglio irriste egiten. Izotzarekin, esate baterako. Bai, batan azal batekin, ondo. Elitzateke eroriko inoiz. Zuze harrapatuko. Idoi eta Maior, ez dugu harrapatuko inoiz. Ba, eroglifiko hauek prestatu dizkigu lehenengo bat, denpora. Beti izan naiz pertsona. Itxaro pentsua. Oso ondo! Izaro, zeta eta teixa hori eragiketa eginda itxaro eta pentsua behian. Egia da, pentsua asmatzea Idoia zuri zeu. Bai, Idoiaren lana zen. Etxean dituzen zakukadak eta kontuan hartuta, baina. Bai, oso, no? Itxaro pentsua. Bigarrena denpara. Negu honetan ez du. Alemania. Iaz irakurtzen. Bai? Hiriburua. Jua. Zein behar du? A ver. Amaiera? Izoztua do. Hiriburutu. Ez, zein behar du? Suiza. Berna. Bale? Ibernatu. Bai. Baioko bat daukagu, Alemaniako hiriburua, Berlin, Belgikakue, Bruselas, eta zein behar du Basuitzakue, eta kasu honetan Berna, Bernatu, oso ondo. Nork egin du irriz? Inorrez. Kasu honetan, akaso? Bueno, bai. Apa bera, egun puntu, bikain. Eurek ez. Eurek ez. Zutu nik. Ondo. Mikel eta Xabi besterren beste. Lehenengo eroglifikoa zuena, denpora. Ganbaran dago. Zer da? Eskurra. Bale, egin eragiketa? Eskurtatu. Eskutatu. Eskutatua. Bai. Eskurra. Eskurra. Ra kenduta esku, tatua behien, eskutatua. Oso ondo. Eta 10 puntu gehiagoren truke, osto erorkorrak ditu, iraunkorrak. Eskurra. Bai. Ez broma gala zera. Ez, osto iraunkorrak, bai. Bai. Zerbait, bietako bat, seguru. Bai. Zuri zegustetatzu? Niri? Iliorizek edo morenak? Bai. Txalo gero bat. Txiste bat da, bai, komedia. Bai. Bigarrena, denpora. Non dago Aitona? Han, deneia. Ez. Iaziko gara. Bai, laburra hau. Ta. Bai? Eragiketa egin? Tania. Ta? Eragiketa egin? Ta erre. Tabernan. Tabernan. Bai. Zein hori eroglifikoetan? Ta. Bernan.
Tabernan, oso ondo. Berreketak, azua, Matematikak beti presente, oso ondo. 50 bider bi, 100 bikain. Eleonifiko batzuk maitan Julitza, ondo, ez da? Bai. Bai. Julitza, sufritu zu. Esto matematikakoi. Seguru bikain duzela, lehenengo denpora. Askotan izaten dut. Ai. Boa, sustakit, miren. Nor da? Miren. Ez. Miren. Bale, behien zer? Zehazki zer behar du? Zer ikusten da? Betaurreko. Behean zer ikusten da, zehazki? Mia. Bai, mia baderantzuna ez dakit. Mian. Bemia. Ane gabarain. Boa. Anemia. Izaten dut, sarritan. Anek ez, ez sasoia. Boa, txaba. Azizan soia. Bai. Ez, pentsatzen handiko kitxot. Bai? Bai. Eta? Bueno. Kompensetako eta? Lentejak. Ondo, urdina. Bai. Bilerokuta badakizu. Bai. Maitan Julitza, badakizu. Bai, badakit. Bigarrena, denpora. Jarri, maiorretan. Kokoak. Ze ikusten da? Kokoak. Erdi kokoak. Erdi kokoa zelan da? Ko. Eta zer? Ze ikusten da? Ko asko. Ez, nola? Koiara. Zenbat? Asko, koiara asko. Koiara ugari. Koiara pila. Bost koiara. Koko erdi hieroglifikoetan ko. Hilarak daude eta gainera dauz bi ko hilara. Bi koiara. Bi koiara. Eta punturik bat ere ez? Gertu. Estima, gertu komoinak ere bai. Hala pasatzen dira, harrapatu aldela, Idoia Maiur, gozen, lehenbizikoaren mila. Honela dio, probatzeko hartu, baina... Aitzulo hauetako zein dago Nafarroa garaian? Santi Mamine, Mendukillo, Ekain edo Izturitze? Izturitze. Bikote? Ekain. Mendukillo. Oso. Bokala? Ever tries to fucking leave again? I'ma tie to the bed and set this house on fire. I'm just gonna stand there and watch me burn. But that's alright because I like the way it hurts. Ezpeiti, oso ondo, Nork kolaboratzen du Eminemekin kantu honetan? Rianak. Bai horixe. Hace flowa. Eta bokala? Segi, balanean. Ze urtetan gertatu zen Gasteizko martxoaren 3ko sarraskia? 76an. 30 urte beteko dira, oso ondo? Bokala? Urik ez dago? Tira. Aurrera ingo dugu? Bai, entzun ba? Ze izen du entzun berri dugun Nashker taldearen abestiak? Azpeitzin ritmo nadau. Badago. Hor bigarren txaloa, bueno. Zer hobetu ere bai, Lesaka, Altsasu, Baztan, Elizondo. Elizondo. Nik errenu Altsasu. Ez. Pues... Elizondo. Bikain. Bokala? Patata pintxoa barez pare, izan... Probatzeko hartu, baina... Patata pintxoa barez pare izanen... Alegin du nahi dugu, Mikote? Izan ez gero, ezin... Ontaz gero hasi, ez da? Bertxe galdera. Bai. Gozen, ba. Nor bizi zen 221B Baker Streeten? Sherlock Holmes. Eta nola dakizu? Ikusita. Oso ondo. Detektibe hona zuere, bikain. Nik ere banekin, Barkatu. Bokala? Bueno, bertu dira, ez da? Batio nahi, Bertan? Etxien eta zoragarria ikusteko, Jo, Marko. Ba, hartu lupa eta askatu. Ba, Nola dio esaldiak? patata pintxoa parez pare. A ber. Ez pintxoa ez. Patata... I Sherlock. Patata... Baina ikusten da O bat, ez da? Hasi. Patata? Patata. Zer? Poltsa, parez pare izan ez gero, ezin...
Ezin bakarra jan. Pintxoa! Ondo goina! Oda poltsa! Eta ze jatorrak garen, bai beste danokaz be bai. Ai, noski. Mikel eta Xabi, bigarren eskua. Mundu guztiak du. Ze herrialdetan ateratakoa da argazki hau? Vietnam, China, Pakistan, India. Pertsona hori aurrien. China. India igual. Tiananmen izango da, seguru? Osondo. Okala? Entzun hau. Guau. Radiohead eta bere Creed kantu zoragarria zaurtetan, kaleratu zuen Radiohead taldeak abesti hau. 87, 82, 87, 2002. 87 jan. Boa. Bai zazitekean, bai ez. 82. Zoragarri, bokala? I. Eta aurrera, Mikel Xabi, urrengo ronda. Animali hauetako zein ez da ur gezako ugaztuna. Hipopotamoa, kastorea, igaraba, mortxa. Mortxa, no? Mortxa. Oso ondo. Galanta, bokala? A ber, itxoin. Mundu bat. Ia, kustazu zer? Mundu guztiak du. Hasi. Ez? Hasi. Itxoin. Lehenengo aita, bale. Ara, segi. Moldaketa bat, adimentsuna, adientzun. Gracias a Polieta, ze ondo nagoen izerran gainien. Zugaz kantetan dodanien. Noren abestia, moldatu digu adimentsu. Epa! Azken izat ere bai? Parkatu adimentsu. Deuskiz, gatibu, eskixu, gozategi. Gatibu. Zugaz kantetan dodanien. Gabien. Ezimestekoa, noski. Bokala? Bai. Itxoin, Aukera da azken erronda. Itxoin, zakarretara bota ez duen galtzerdi zulatu bat kajoian. Ondo, Ondo! toma dina. Kajoian, pintxoa gara, ikusi Ondo. eta... Hori da. Teknizismoak. Pintxo, poltsa, ondo. Maitana, Julitza, zuekin ere txintxo, Baina lan egin behar hortarako, haurtzaroko gertakizuna. Hauetako zein lan ez zuen idatzi Agatha Christie, Orient Expresseko hilketa sagutegia eta etzen alerik ere geratu edo Dorian Grayren erretratua. Hauetako zein ez. Zagutegia. Berea, Dorian Grayen erretratua. Oso ondo. bai doia. Oscar Wilde da. Bai. Bokala? Entzun hau. Askatzeko. Oraintxe du. Zein izen du, izena, Gontzal Mendibilen abesti honek. Setentera banai. Bagara, Zatez bagare, da jaiotze. bagera, bagire, baiza. Bagara. Zimesteko bat hau. Nola da? Bagara. Bagare. Araban bagare, kumba, era, zibirun bagire. E. Bokala? Jongozonek uste zuen izena zuela, ara, ban bagare. Euskaldun berria, eta berak ala ulertu bentzuen azeran, azaldu genion, araban bagare. Dena dela. Aurrera. Zein zuaiz mota da arbekina. Mahatx ondoa, sagar ondoa, olibo ondoa, udare ondoa. Bikote? Gure osune. Zagarrondoa. Mahatxondoa. Olibondoa.
Olio dau, arbekina, bai. Bokala? Oh, Ui, bale. itxoin, Mikel eba ez bada. Demora pixka bat, mesede? Sagarrari koske egin, eta Koska. kolokan zegoen hortza erori. Mikel, ona zara, Oso ondo. Bai. Bigarren. Demora hartzen Komodina. Eta markagailuak onela ditugu 280 eta komodina beran, 202 komodin Pasai Antxon, Gamiztik Alemoa, 170 puntu. Ez da egoererik onena, Maitan eta Julitza baina aukerak oraindik. Eutxi, zein da zuzena dator, Idoia Maiur, zeuek erantzuten hasi, lehenengo errondan, jakin nahi duguna da, bideokontsolak dira. GameCube, Nintendo 64, Atari 2006, PlayStation 2, MP3, Wii, Descensante, Nintendo Switch, Xbox, Togo, Magnavox Odyssey. Hau erresa da. Ui, Trebia, bai. Nintendo 64. Bueno, irudera jauzi egin zuen lehen bideokontsola. Xbox. Oso ezaguna gure. Nintendo Switch. Hau gaztenetakoa. PlayStation 2. Bota bat eta ja. Hau izan genuen etxe. Nahi bapez. Maitan Julitza, GameCube. Nintendorena, 2001an merkaturatua. Atari 2006. oso ondo danok. Oso. Ba, Mikel Xabi, bakarra geratzen da. Eta komodina. Zein zan bezen. Beste irurak ez dira zuzenak. Odyssey, 150. Puntu, ondo. Bigarren erronda, Mikel Xabi zeuek abiatuta, 4 atzamar dituzten marrazki bizidunak dira. Pantera Rosa, Bugs Bunny, Morty, Milhouse, Doraemon, Peter Griffin, Rek, Garfield, Mickey Mouse, Txikle, Printzesa eta Feliz Katua. Bugs Bunny. Mickey Mouse. Oso ondo. Txikle Printzesa. Garfield. Laua zitukatuak, bai? Feliz Katua. Garfieldek ez dela xe, bai? Peter Griffin. Pantera Rosa. Mortita da. Bai, Lodiak, bai. Pantera Rosa. Ondo. Mikel Xabi. Pantera Rosa. Azkena, komodin gabe, baina tablako puntuak eskuratzeko aukera Maitan nahi Julitza. 3 ez dira zuzenak, bat bai. Bota, urrosun entzuk. Bai? Bota bat. Errek. Rek. Bost ditu? Idoia Maiur. Komodina. Komodinak dio... Milhouse! 150 puntu. Berara. Eta 3. errondan jakin nahi duguna da, arkitektoak dira. Jorge Oteiza, Antoni Gaudí, Frank Gehry, Le Corbusier, Santiago Calatrava, Cesar Pelli, Lina Dobardi, Jane Goodall, Arata Isozaki, Rockefeller eta Zaha Hadid. Maitane Julitza? Jorge Oteiza. Eskultorea, poeta, Pentsalaria, bai. arkitektoa. Idoia Maiur? Zaha Hadid. Ondo, London Aquatic Center. Egin dagoa, besteak beste. Mikel Xabi? Santiago Calatrava. Ondo, irriste egin gabe. Antoni Gaudí. Familia santuaren egilea, besteak beste. Isozaki. Ranbia batek harrapatu zaben, Gaudí. Bai, egia. Eta honek dorreak izango ditu. Bai. Esozakik, ez da? Arkitekto japoniarra. Le Corbusier. 20. mendeko ezagunonetako bat. Gero Hor izango da brutalismo eta nartzek kontatzen zagazten honek gauzek. Bai, hauzagon, bai. Komodina, komodina. Opanart. Mikel Xabi? Komodina. Zakatu behaiek. A ver, ahí dice bat. Hau bai. Lina Bobardi.
Italiar-Brasildar arkitektoa. Idoia Maiur? Cesar Pelli. Iberdrola Torrearen egilea. Azkena? Nadimana. Mikel eta Xabi? Bi ez, bat bai. Jane Goodall. Txinpantzeetan eta ditua, eurekin bizizena. Idoia Maiur? Frank Gehry. Eta, Guggenheim eta Frank Gehry. 150 puntu, Idoia eta Maiurren markagailura. Eta markagailuak, 740 puntu. Beran, Idoiak eta Maiurrek, Mikel, Xabi, 550 pasaian txon, Maitane, Julitza, 150. Lastima, bikote. Alegindu gara ba. Bai. Baina nolabait udaleku laburra izan da minuzeko. Lehenengo izeteko txarto bez. Bai, bueno. Gustora aritu zarete? Bai, oso gustora. Hori garrantzitsua, Bai, agurtu gure dut. Esan. Noski? Bueno, lehenengo aititeri, Javiri. Noski, Javi, Esan bera dira. izan erantzulea, ezta? Eta, bai, gero, bueno, ingeniaritza matematikoari eta Ineseri bera, musitxo handi bat. Julita? Ni guratez agurtu familiako kideak, Euskal Filo bai gurat agurtu. Si? Eta gero, argizai euskal taldea, bereziki, Maitane, Irene eta Ane. Denak ondo agurtuta. Eskerrik asko, Guztuak ere bai, Neska. bikote. Aur, aur. Aurrera miluzen. Eta zaharrak berri. Bera tarrek aurrera egin dute. Antxo tarrek ere bai. Klasiko bilakatzen ari da, pixkanak hau, ezta? Idoia Maiur, ondo? Bai. Gustora, Eroso. bai. Ezta? Mikel, Xabi? Bai, ondo. Aurrekoan, ze izango da, iritsi berriaren sortea edo sokatiran aurrera egin genuela? Espero dugu. Espero dugu. Zortaki, zaku eramatea. Ja, baina horrek esan nahiko luke, ja, iritsi berriaren sorterik ez daukagula. Ja, bueno. Dena den, airean dago, zer gertatuko den ez dakigu, erantzuten lehenak antxotarrak izango direla hori bai. Hartu lekua beraz, hagozen, sokatirara. Demora, zein ez izenez ezagutzen da Elisabet Babierakoa? Paso. Bera da, Sisi. Zein da San Marino herrialdearen hiriburua? San Marino. Ondo. Eta ze uhartetan dago, Maspalomas, Barbados. Kanaria handian dago. Ze kiroletan aritzen zen Paulino Uzkudun? Eskian. Boxeoan. Egungo zein herrialdetan bizi ziren etruskoak? Italia. Italian. Zenbat da, bederatzi bider 89? Behatzireun da 91. 891. Zein frantziar kantari hartzen da existentzialismoaren musatzat? Paso. Juliet Greco, zein hiritan dago Nazio Batuen egoitza nagusia? Bruselasen. New Yorken dago. Zer egiten du bikingoak Ideia Batuenean? Sudurra ikutu. Ondo, bai. Ze itxasok bustitzen du Kroaziako itxasertza? Adriatikoa. Ondo. Eta nork zuzendu zuen Thelma eta Louise filma? Paso. Scorsese. Ridley Scottek. Zer esan nahi du gonna hitzak italieraz? Guazen. Gonna esan nahi du. Zein euskal udalerritan dago Europako bigarren zineklubin zarrena? Bai, gonna. Nire aita kamarik gonna gorria. Mostora. Mikel eta Xabi, ondo? Bai. Bueno. Ezin finala ez elkatu, programa oso naginda. Zemur zeuek? Ondo. Eroso? Bai, Zara? Bai. Programa miluzen zeuen zaino hongo gara, Torri, Apa, bikote? Apa zuek! Finalean dira berriz ere, Amaiur eta Idoia beratarrak. Ondo ez da, Bai. Aitzongi. gaurko lanak ere fin eginda. Aipatzen zuten ez da? Ia gaur. Akaso? Itxago pentsu egon Bai? dira? Bai, hasieratik. Berre, bueno, bada, vibrazio kontu bat. Aldeko dituzue energiak eta, Bai. Espero. bai, Zerbait ere, pollita hileko. seguru. Bai. Akaso etxera eraman, erne, Adi. 53.600 euro hauek. Nik uste dut, irabaztekotan, edo irabazizkero behintzat, 53.000 euroiek garbi zuentzat, eta 600 euro. Azpeitiara bidali, apa, gazteak, oso no, Apa zuek! Jana dute Europara, bidaian, eta... Ora, berezki. Europara ipatu dituzte... Europara nora? Amsterdam, esan du bate. Begia zabalik. Zehaztu barik lekuek. Amsterdam, Bale. gero esan dute Praga, eta gero esan dute Ondo. Munich. Ase bidei politxe. Bai. Oso ondo. Ondo.
bagora gure azpeitiarrak eta gure etxekuek, entzun, bat egiteko momentua, danok bat egiteko momentua, momentu gozo honetan. Askoren ohitura izaten da, Jaski, afal ondoren. Txokolate ontsatxuet. Zu baduzu hori? Nik bai. Bai, Zuk, bai? Nik bazkal ondoan gehiago. Nik bai, gauien. Txokolate ontsatxue. Amaiur eta Idoia esan dugu gozozale ikaragarria dela. Oso gilea ere, bai. Bietan, bazkaldu eta faldu. Bai, bazkaldu. Zertako auketu. Bueno, igual ez da sasoirik onena, orain gabonak eta gero ja... Bai, baina... Fila batzuk sobran. Bueno... Eta batez betxien zema tableta, zema turroi sobran. Eta jan behar. Baina, eguerretako sobrak jan marra bain. Orain... Txokoltea, zaten duzu? Txokoltia. Txokoltia, ze gauze ederra da. Amaiur eta Idoia gozo jarriko gara final honetan. Galdera, sorte hon. Suitzan sortu ziren txokolate markak dira. Kinder. A ver. Bai. Venga, bai. Sutxar. Bai. Sutxar, bai. Terriz. Ez. Pulan. Pulain, bai. Lin. Bai. Hau frantzia. Bai, frantzia, bai, barkatu. Milka. Milka, bai. Bai. Gillan. Bai. Bai, venga, bai. Gero aldatzen dugu ertzen. Michael Kluisel. Balbina baietz. Kit Kat. Ez. Toblerone. Toblerone, bai. Ferrero Rocher. Hau, Ez. Egiaztatu egingo dugu. Vale. Postakatx. Vale. Zein seguro. Seguro baietz? Bai. Toblerone, seguro, suizarra. Nik ze hau ez ez? Eta Milkari aldazu. Milkari uste suizarra dela. Batze suizarra zen nio. Bueno, igual dut. Hola? Hola. Hola? Bai. A ver. Labakatx. Vale, bat ongi. Bat ongi. Nik patu nu Milka suizarra. Vale, patu. Eta... Eta zein aldatu guertzia. Haure bai. Okiek aldatu txugu. Osa bat ongi aldatu guakari. Kinder aldatu. Bai, kinder aldatu. Eta pulan. Pulan ere bai. Eta zet. Eta jazta. Zingen nun bertzalin. Bai, baino. Bagenitxun hauek. Ze, egiztasun dugu berriz. Nik alainen hon bai. Bakatx bakarra dago. Bikain. A ver. Da, ezetik baiera pasatzea. Bai. Kinder aldatu dugu guain. Bai. Pulan aldatu dugu guain. Bai. Haure bai, eta Mikel Kluisen hauek ere aldatu dugu. Bai. Hemen zuen beti Ferrero, Kit Kat, Lindt eta Terriz. Bai. Bat, jogo mar segundo. Zein zain da. Ferrero Rocher? Vale. Venga. Venga. A ver. Amaiur eta Idoia denporat urrezko galdera. Hauetako bi berrienak dira, denpora. Zeintzuk dira berrienak? A ver, uste... A ver, lehenbizko... Kinder, do Kit Kat, horietako bat... Kinder eta Kit Kat. Biek? Bai. Seguro? Badakizu bertzela. A ver, Kit Kat bai. Eta... Sutxardeka honitzen egiten, bueno, batzen jogu Kinder eta Kit Kat. Bai. Zemuz? Ongi. Ongi, Bueno. bai. Bat horrekin, a ver, ez dakigu. Nire naiz listua jarri gazen pixka bat. Ze txokolate, zeure guztoko Idoia, balbaltza edo esnearekin edo... Neri esnikin do xurilla. Niri be bai. Neuri bai gozo zara dalako bai. Bai. Ondo. Natillak egiteko. Probatu hori, Kolpekinez. Kontuz, Argi izan duzu, suitzarra dana Toblerone. Bai. Bai, mendingatik. Zerbino, guain aldatutela tokia eta orduan izan dute problema. Kriston drama. Toblerone egintzan aditua, Idoia. Ez. Pixka bat bai, Ez. Baki, Bino, zure jerzia ez da mendiura? Nik ere ez dakit zer darama jantzita. Tobleroneko ontzara Bai, ez? Pues igual, bai. Ez gero berez forma hori ez dago baina nik ematen diot. Ah, vale. Ah. Egizu. Zure tableta. Bai, Zure noski. tabletak ematen dio gorputza. Zutxarrekoak. Ondo. Bai, bada, benetan, Bai, nik uste baiet, Jode, da mi esker. Nik uste bazenekila Tobleronik eta dena. Kontuz, Bai, Toblerone? Eta dena primeran azaldua, bai, logoan, Zerbino mendia getek, Gero ez zaten hau hortzetan eta geratzen da oso itzita. Hor, bai, du. Nik ekarpen hori egin. Bai, ze politzen mendize dela ontza bakutxa, ze derra. Banatzeko horreiz ere, bai. Banatzeko bai, baina gero... Milka, bai?
Hau famatuenetarikoa, famatuena ez bada, ez da? Ni Milka gustatzen da, txokolatia. Gozo, hau ere. Bai. Gero bakoitza da oso marka batekoa edo bestekoa edo... Koloreak hemen ere. Bai, ni panai abaniko zabaldune. Polimaitasuna ez da? Bai, badiot, polimaitasuna zutxarri be, bai. Bai? Bai. Philip Suchard, suitzarrak sortu baitzu. Ez ezkoan KitKat. Begira, Ingalaterrako York hirian sortu zen, eta izena Londongo KitKat klubari zor dio. Zer egiten zutenan? Txupito eta txupito artien zio zer jan behar dalako. Terriz. Ingalaterrako txokolatea. Pulan. Frantxesa dago. Michel Cluzel. Bonboi askotarikoak egiten dituen etxe frantziarra da. Gillian? Ez ezko eremuan? Belgikarra da hau, eta famatua itsasoko animalien formako txokolateak egite dituela. Ez dugu elkar ezagutzen, baina ezagutu beharko gara, orduen. Bai, ez da. Kinder oso ezaguna. Ez ezko eremuan? Izen alemaniarra du, Kinder, baina marka italiarra da. Izen jatorrizkoa, Kinder Txokolato. Akats batera egon gara. Edo danak, edo amaikakoa daukagu, edo bi akatsera geratuko gara. Ni Linten fabrikan egon naiz Frantzian, Olornen. Asko dituzte akaso mundu amarrena? Ez dakit. Nik erran egun suitzen bazutela. Baita ere, ez dakit. Nik uste, min ez dakit. 1000 euro jokoan, azken aldaketa, edo Lint edo Ferrero Rocher izan behar zelako. Aldaketa zuzena izan da? Bai, Ferrero Rocher italiarra da, eta Rodolf Lind eta David Sprungli suitzarrek sortua. Lehenengoaren abizena gara mana. 10 urte idoia bikain, 250 euro. Momentu baten egon gara, Linten aldaketa horren bakarrari begira, oso ondo, 10 urte idoia. 250 eskuratuta, 1000 euro irabazteko aukera urrezko galderari esker. Galdetu duguna, berrienak zeintzuk diren. Kinder. Esate baterako? 1978an sortua. Gaztenetakoa, bai. Zer? Urduri. A ber. Irabaziko ditugu? 1000 euro, urrezko galderari esker. Nahi bai. Amaiur, idoia, KitKat, zuzena da. Ferrero Rocher. Fíjate, primeran ordea, beste final zolarria jokatuta, 2.200 euro pilatu ditugu, beste txokoltetan ere gazatzeko. Segi hortan, hau zuen. Etxeko eskerrik askortzeko,